Iker Garai, ondo Aitor Agirre, erdiraketa, Gorka Garziak ondo utzi dio Lenizi, aurtiketa, eta Ozta Pablo Orbaizek urrundu du, arriskua Kukok bigarren zutenean eskatu dio, alaxe eman dio pasea, eta lehen biziko gola Osasuna, 44. minutuan sartu du, ederki erakutsi dio behatzaz nola eman behar zion pasea Alfredori, Madrildarrak ahoko zuluan utzi dio, eta Larraintzarko aurrelariak ez du barkatu, bat eta huts, gutxien espero genuen unean lortu du Osasunak partiduko lehendabiziko gola. Eta aulkian zeuden gorritxoak pozez gainezka irten dira, jauzika, eta Kuko Txigandak onden bestez denboraldiko 8. gola erdietsi du. Gaur berriz ere 11koan eta Larraintzarko aurrelariak ez du hutsegin. Eta momentu honetan epaileak 2 minutu luzatuko duela adierazten du. Lehen zati hau 2 minutu luzatuko du. Hortxe ikusi duzu berriro jokaldia eskuinaldetik paregabea Alfredok egin duen erdiraketa. Eibarren aukera orain, Iker Garai, ondo utzi du batzean Josema, jaurtiketa, urrundu egin du atezainak. Ikusten dut hor ikusiko dugu hor goitikan, hor ikusten da eskua. Moralesi nola jotzen dion bere besoa, bere eskuak. Eta nik ikusten dut penaltia pitatzeko moduko badela. Hor ez du irabazten, hor gertatzen dena bera gehiegi erakusten du. Ez dira futbol minutu onak izan, lehendabiziko zatian ikusi ditugunak, baina 44. minutuan Osasunak sartu duen golak bizitu egingo du ezpairik gabe bigarren zatia. Eibarrek beste jarrera bat izan beharko du, eta behar bada Eibar Hortera aukera, Iban Rosadorena, bigarren azabezeko Osasunak, ondo gelditu du zenaren aurrean, eta alferrik galdu du Andaluziarrak. Gairatuko dela, bai, horrela da, Kuko Txigandaren aurre. Hola Kuko, bigarren sartu naia, jortiketa kanpora. Iñaki Leni, Moralesen buruka da. Ustez ikusi du apur bat aldezeina aurre lehenengo zutenean, eta bigarrenera ialtzea izan da bera zoa. Hortxe darpon, kontrara esan Osasunak bigarrena sartzeko aukera paregabe izango du, eta bai, sartu du, 28. minutuan ia erabakita utzi du Osasunak Eibar kontrako Euskal Derbia, bakarrik utzi du Zelaerritik egindako pasea Garpon, eta altezainaren aurrean ez du utsegin, 4-1 irabazi zuen lehenbiziko itzulian Ipuruan Eibarrek, baina gaur gehiago izan da Osasuna, ataren aurrean behin bitan asmatu du Eibarrek bekele ez, eta azkeneko minutu hauetan okerrik ezean puntuak etxeko taldeak bereganatuko ditu. Eta Oskar Arponek Tasio Erarko prestatzaile fisikoari eskaini dio gola, eta gaurkoarekin Oskar Arponek denboraldiko lehen gola lortu du ligan, Errege Kopan Sevillaren kontra bat lortu zuen, eta horrendik badu beraz txapelketa honetan ligan. Eta momentu honetan, minutu gutxi barru, Lotinak Cesar Palacios zela iratuko du. 5 minutu terdi, 45. iristeko, eta zaila izango da, Eibarrek orain arte egin ez duena azkeneko minutuetan egin alizatzea, alegia 2 gol sartzea. Inigo, zuk esan duzu Osasuna gehiago... Zean Eibarrek ez du etxiko, hortxera errematea kanpora. Sake izango da Osasunaren alde. Aukera ona, korner guztiak ondo atera diren